Bizipozaren jaia! Tolosako Inmaculada Lanbide ikasturako ikaslek eta irakasleok pozez beteriko egun ospatzea gonbidatzen dituzte. 27an ezaztu bainorua. Kaixo, Tolosako Musika Bandaketik gatoz. Eta doinua jartza datoz festa honta, animatu zaitezte. Kaixo, gu Kaskabarra taldeko gea. Iraian 27, zatoz Tolosara Bizipozaren jaira. Eta nola ez, herri guztia parte hartzen nahi duen festa honetan askoren ikastolak ere bere aletxoa jarri behi izan du. Beraz, atoste zerkausira ordu bitatik aurrera, 5 euroren truke paella goxo-goxoa jatera. Irugbide ikastetxean denak pozik bizi ahal izateko lana egiten dugu. Etorri festara. Haupa! Tolosako eskola publikoaren ordezkaria gea, ni Orixekoa, ni Samaniegokoa, eta irailaren 27an Bizipozan festan egongo gara. Eta zergatik? Bueno, garbi dago, ezta. Nik uste dut elkartasuna delako, elkarte asko lan txalogak egiten ari dira, eta gu berein bat egiten dugu. Zalantzarik gabe, elkarrekin hobe. Bai, bueno, nik Tolosako de Futboleko kidea naiz eta Bizipozaren festa irailaren 27an ospatuko da hemen Tolosan. Eta zergatik etortzen naizen honea, jakin nahi baduzue, ba, bueno, alde batetik talde hor dauden, hor barrun dauden talde askoi hitza emateatik, hitza ez daukatelako eta ez zailerako ikusten. Eta besteletik ere, ba, bueno, ba, bizitzan oso importante dela bai poza, bai hiri farra eta bai irria. Eta hori dana ba, bultzatzeko ba, animatu geha festa honen partzen hartzea. Galtzon di elkartetik eta altzuan elkartetik eta Bizipozara, zergatik gatoz? Ba, elkar laguntza eta Bizipoza nahi duelako denentzat. Parte hartuta bakarrik laguntza hundi xamute jatielako elkarte txiki askori. Eta txikitasunean haundiak bidelako. Eta ondo pasatzeko. Claro, te estás grabando. Bueno, va Gabriel alguna contratación en algún bar, va es que piñe behar berezik dituzten mila uzteko. Gua bizteko ta fiska gaita uzteko. Ba, iraiak 27. Etorri nahi aldezu. Bai. Ez ez beste dio kosta. Ai. Kirikina uzteko goaz? Ah, ba, ordun dira, bai. Bai. Nezen datu. Ba, bai, denak eramango du gainea, Vale, vale. Bueno, gure ordun. Bai. Azuere animatu. Eskatzen dena, jaso, eta emakun beti ere ederragoa delako gizarteen partetik Bizipozaren jaian parte hartzera gonbidatzen dizu. Bizipozaren jaia! Jantzi zapia!